Ongietorriak berriz ere Eus Podcast Playera. Saio honetan, erreportajearen generoa landuko dugu. Zehazki, bideojokoei buruzko podcast erreportajeak sortzeko urratsak, gomendioak eta adibideak emango dizkizuegu. Baina, lehenik eta behin, argi izan behar dugu zer den erreportajea. Erreportajea deitzen diogu norbaitek gai bati buruz egiten duen kazetaritza ikerketa bati. Beraz, hainbat informazio iturri kontsultatu eta kontrastatu beharko ditugu. Eta horrek, erreportaje bati ekin aurretik nahitaez eman behar dugun lehen urratsera eramaten gaitu. Erreportajearen gaia aukeratzea. Gaiaren aukeraketak izugarrizko garrantzia du. Hasteko, gure entzulentzat interesgarria den bat aukeratu beharko dugu. Gaia aukeratzeko oso gomendagarria da bideojokoekin erlazionaturiko azken albistei so egitea. Bertatik gai mamitsu bat atera dezakegulako. Esate baterako, oso maitatua den bideojoko saga baten atal berri bat argiteratzear baldin badago, saga horrek denboran zehar izan duen eboluzioa azaltzen duen erreportaje bat sor dezakegu. Adibidez, 2024an argiteratutako Prince of Persia plataforma joko berriaren argitalpena aprobetxa dezakegu. Saga horrek 1989tik gaur egun arte izan duen eboluzioari buruzko erreportajea idazteko. Gure erreportajearen gaia aukeratu dugula, horri buruzko informazio esanguratsua bildu behar dugu hainbat iturrietatik. Adibidez, aipatu dugun Prince of Persia bideojokoak izan duen eboluzioa ulertzeko, oso komenigarria da lehenik eta behin bideojoko atal bakoitzak kaleratu zenean jaso zituen kritika idatziak, bideoak eta bestelakoak hausnartzea, jokalarien artean izan zuen harrera ikusteko. Era berean, sortzaileek garai hartan emandako zenbait elkarrizketa irakurtzea, entzutea eta ikustea oso gomendagarria da, garai horretan izandako aipuak zure erreportajean txertatzeko. Hortik abiatuz, pixkanaka gure erreportajearentzat esanguratsua eta interesgarria izan daitekeen informazioa biltzen joango gara. Baina kontuz, informazioa biltzea bezain garrantzitsua da horren egiazkotasuna behar den bezala kontrastatzea informazio faltsurik ez emateko. Beharrezkoa dugun informazioa bildu ondoren, gure erreportajea sortzeko atal nagusiak landuko ditugu. Horretarako, gomendatzen dugu erreportajea 3 zati nagusietan banatzea. Sarrera, mamia eta bukaera. Beraz, lehenik eta behin, garrantzitsua da entzuleen jakin-mina piztuko duen sarrera labur bat sortzea. Horretarako, podcast formatuaren abantailez balia gaitezke. Adibidez, gure erreportajea Silent Hill beldurrezko bideojoko saga ospetsuari buruzkoa izango bada, Akira Yamaoka konpositoreak bideojoko honentzat sorturiko pieza ospetsuren batekin has dezakegu saioa. Musikak guztiz murgilduko ditu gure entzuleak landuko dugun erreportajearen gaian. Eta bideo podcast bat grabatzen ari baldin bagara, musikaz gain bideojoko horri dagozkion irudiak tartekatu ditzakegu noizean behin. Sarreran, erreportajean landuko dugun gaia labur azalduko dugu. Entzuleak hasieratik harrapatzeko, oso garrantzitsua da gaia aurkezteaz gain, erreportajearen mamian jorratuko ditugun gai edo puntu garrantzitsuenak galdera interesgarrien bidez aurkeztea. Esate baterako, ba aldakizue zerk egiten dituen hain beldurgarri Silent Hill sagako bideojokoak? Zergatik izutzen gaituzte hainbeste? Zergatik da Silent Hill bideojokoa hain garrantzitsua gaur egungo beldurrezko bideojokoak ulertzeko? Horiek adibide batzuk baino ez dira. Baina horrela, gure entzuleek hasieratik podcastean ikusiko ditugun gaien aurredasta izango dute, eta horrekin, gurekin batera saioa entzuteko irrika sortuko diegu. Hala eta guztiz ere, adi, gure ahots tonuak sarrera erakargarri horren efektua indartu edo ahuldu lezake. Beraz, erreportajearen atal guztietan, eta sarreran bereziki, hitz egingo dugunari buruzko lilura helarazi behar diogu entzuleari. Sarreraren ondoren, erreportajearen mamiari ekingo diogu. Atal honetan, sarreran aurkeztu ditugun gaiak garatu behar ditugu. Baina kontuz, hori ondo egiteko hitz egingo dugun gaien zerrenda argi izan behar dugu. Era berean, gure saioak izango duen iraupena oso kontuan hartu beharko dugu, azaldu nahi dugunaren muina zein punturaino garatuko dugun neurtzeko. Adibidez, ordubeteko saioa egiten badugu, buruan ditugun 3 edo 4 gaiak sakon garatzeko aukera izango dugu.
Aldiz, erreportajea beste saio luzeago batean sartu nahi badugu eta denbora askoz mugatuagoa baldin bada, bi aukera ditugu. Gai asko aipatzea baina horietan ez sakontzea, edo pare bat hartu eta horietan sakontzea. Gainera, gogoratu podcastak nahi dugun soinuekin jolasteko aukera ematen digula, eta are gehiago podcasta grabatua baldin bada. Adibidez, erreportajea beldurrezko bideojokoen konpositorei buruz egiten badugu, noizbenka beldurrezko bideojoko baten musika gaineratu dezakegu, edo noizbenka gure ahotsa distortzionatzen duen aplikazio bat ere erabil dezakegu. Eta gogoratu sortzaileek esandako zitak aipatzen baditugu, beti iturria eta urtea adierazi behar ditugula. Izan ere, horrek erreportajea sortzeko egin dugun ikerketa lana nabarmenduko du eta entzulek ere ematen ditugun datuak fidagarriak eta kontrastatuak direla ikusiko dute. Erreportajearen mamia edo gorputzaren ondoren, erreportajea laburbiltzen duen amaiera emango dugu. Erreportajearen ondoren egiten dugun ondorio hau zuzena eta nahiko laburra izan behar da, aurretik esan ditugunak ez errepikatzeko. Eta azkenik, gure entzuleak agurtuko ditugu eta eskerrak emango dizkiegu gurekin egoteagatik. Eta azken atal horrekin, amaiera ematen diogu erreportajearen gaiari. Gogoratu, garrantzitsuena praktikatzea da. Beraz, idatzi zure erreportajea eta saiatu hori grabatzen beldurrik gabe. Ondo izan eta laster arte.